Gaueko 11:01 Crystal Palace da 2026 urteko konferentzia ligako txapelduna 1-0 irabazi dio Rayo Vallecanori Leipzigen jokatutako finalean, eta honen bestez Londresko taldeak bere Europako lehen titulua erdietsi du. Gogora ezagun, bi talde hauek euren azken norgehiagokak euren ligetakoak izan zituztela, batetik Crystal Palacek 1-2 galdu zuen Arsenalen aurka, eta Rayo Vallecanok berriz 1-2 irabazi zion Alavesi. Beraz, bi taldeak dinamika ezberdinetan iritsi dira Red Bullarenan jokatu den final honetara, eta horiek horrela Oliver Glasnerrek eta Inigo Perezek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Crystal Palacen Henderson izan da atepean kapitaina, atzealdean 3 erdiko atzelari kanbote jokatu eskuinetik, Lakuak erdian eta Txadi Riad izan da ezkerraldean. Apur bat aurreratuago hegaletatik eskuinaldetik Dani Muñozek eta ezkerretik Mitxelek jokatu du, zelai erdian Wharton eta Kamada izan dira, eta goian eskuinaldetik Sar, ezkerraldetik Jeremy Pino eta puntan Mateta izan da. Rayo Vallecanori dagokionez, bataila izan da atepean, 4-3-bateko sisteman, atzealdean lauko lerroan Ratiu jokatu eskuinetik, Txabarriak ezkerretik, Pate Cis eta Florian Lejeune izan dira atzealdearen erdialdean, Unai Lopezek eta Oscar Valentinek kapitainak osatu dute euskarri bikoitza, Isi Palazon izan da erdipuntan, eskuinetik Jorge de Frutos, ezkerretik Álvaro García eta goian Alemao. Epailea Maurizio Mariani izan da, Marco Di Bello lagundu dio barrean, italiarrak biak alabiak. Oroar, partida gogorra ezarri du epaileak faltei dagokien ez, eta txartel asko atera ditu, eta gainera hainbat alditan gelditu du jokoa kontrolpean edukitzea gustatzen zaion epailea baita Mariani, eta hori nabaritu da jokoaren garapenean. Partida hasieran ikusi dugu Crystal Palace nagusi zela, batetik erasora gehiago atera dira, eta lehenengo 4 minutu horietan lortu dute, naiz eta aukera garbirik sortu gabe Rayo hori mina egitea. Hala ere, Rayo Vallecano berehala asentatu da norgehiagokan. Rayo Vallecanorentzat gogora ezagun gaurko finala oso berezia zela, lehen aldiz sailkatu baita UEFako final batera, eta jada finalera iriste hutsa, ez Vallecas bezalako auzo batentzat ikeragarria da, baina noski behin iritsita irabazi egin nahi izaten da, baina gaurkoan ez dute lortu. Hala ere, berehala asentatu da partidan, hor ikusi ditugu biak ala biak atzetik ateratzen, eta gero aukera zutenean euren hegaletako jokalariak bilatzen saiatzen. Esango nuke norgehiagokako lehen zati horretan, batez ere Rayoko hegaleko jokalariek protagonismo handiagoa izan dutela Crystal Palacekoek baino. Crystal Palacen bai Jeremy Pino eta bai Ismail Sarr ez ditugu asko ikusi jokoan sartzen. Hor, apur bat ere etzaile erraza egin, eta ia da Rayok bi hegaleko jokalari oso indartsu eta sendo dauzkala, eta bai Txabarria eta baita Andri Ratiu ere ikusteko daudenak datorren urtean taldean jarraituko ote duten ala ez. Baina hor oroar Rayo berehala asentatu da, baina partida hasieran ikusi dugu bai batzuen aldetik eta bai besteen aldetik errespetu handia elkarrekiko, eta hor tentuz ibili beharra zeukaten, akatsik egin gabe, eta lehenengo minutuak apur bat aurkaria ezagutzeko edo izan direla esan daiteke. Bestalde, garrantzitsua baita ere, 16. minutuan eten luze xamar bat izan dela, 6 minutukoa edo, hor nonbait albisteek esan dutenaren arabera Rayo Vallecanoko zale bat eskaileretatik erori da, buruan kolpea hartu, eta horren ondorioz odoletan hasi da. Zorionez ez da aparteko ondoriorik izan, baina hor medikuak eta zerbitzuak, osasun zerbitzuak arreta ematen aritu dira une batez, eta hor, Augusto Batallak izan du ikamika epailearekin, baina azkenerako ez da gehiagorako izan, eta jokoak bere horretan jarraitu du, eta jokoa berriro ere
hasi denean, jokoari berriro ekin zaionean, esan daiteke Raio hobeto sartu dela, hor Oskar Valentinek aukera izan baitu, baina kanpora joan zaio zuzenean, apur bat luze egin zaio Crystal Palacei eten hori, eta irten direla esan daiteke Londresekoak, geldialdiaren une horren ondoren, baina berehala ezarri dira zelaian. Eta lehen zatia horrelaxe amaitu da, usna aparteko aukerari gabe, aipatu dugune moduan, eta bigarren zatian oso azkar aurreratu da Crystal Palace, 6 minutu igarota, 51. Minutuan, lehenik eta behin Augusto Bataia geldiketa egin du, baina ondoren Mateta hor aurrelariak zorrotz egon behar du, oso zorrotz ere, area barruan, esaten da aurrelari batek area barruan egon behar duela zorrotz, Mateta gaurkoan horren adibide garbia eman du, nola aldaratzean bertan zegoen egon behar zuen lekuan, eta baloia iritsi egin zaio bere horretan, eta hor bai Bataiak ez duela ezer egiterik izan, bat eta gutsekoa izan da hori, Raiorentzat kolpe gogorra da, lehenengo zatian behar bada Raiori gehiago erasango ziola, oso fisikoa izan baita, badakigu Ingalaterrako taldeak beti fisikoki eta indarsuago prestatuago egoten direla, eta kasu honetan Raiori nik uste lehen zati horrek eragin diola, bigarren zatian jokalariak ez ditugulako hain sendo ikusi, ez ditugu hain indarsu lehietara joaten ikusi, txartel batzuk ere jaso dituzte, berehala Unai Lopezek hasi eta berehala, oroar mugimenduetan esan daiteke Crystal Palace finago aritu dela, eta 51. minutuan horren isla etorri da. Eta ondoren jarraitu du Londresko taldeak, beste bi aukera garbi izan ditu, bata Jeremy Pinok falta bi zutoinetara jaurti du, ondoren aldaratzea ere zutoinera joan da, egia esan ez dakit oraindik ere nola jokaldi horrek ez duen golean amaitu, baina alaxe izan da, Raiori beste bala bat geratzen zitzaion, hori sartu ezkero da norgehiagoka ia errematatuta edukiko baitzuken Crystal Palacek, eta bestalde Raiok ez du aukera garbirik ere izan, eta hain zuzen ere Matetak beste aukera bat izan du, kasu honetan Augusto Bataia handi eginda, eroi eginda, Raiori bizitza eman dio, naiz eta gero ez den nahikoa izan, eta Raiok une oso kritikoak pasa ditu, zera zirudien lehoi batek harrapatutako beste animaliren bat, eta lehoiak naiz eta animalia erdiak abatuta egon, ozka egiten jarraitu du, eta hor Raio salbatu da, olatu handi horretatik, hori saiestu du, bat eta hutsekoaren ondoren, eta berriro ere norgehiagoka apur bat parekatu denean edo, bat eta huts jarraitzen zuen partidak, eta hori Inigo Perezen taldearentzat funtsezkoa zen. Gero gainera, berehala hasi da Raio jokoaren kontrola edukitzen, batez ere hor Nobel Mendi eta Pedro Díaz atera dituenean hor Pateziz zelai erdian kokatu da, beraz bere ohiko postuan ezarri du, eta Pedro Díazek ere badakigu naiz eta euskarria izan, area ingurura, area ertzera iristeko gaitasun handia dauka, askotan kokatzen dagune horietan, eta hori behartzuen Raiok. Erasora joan, baina era berean atzealdean oreka eduki, eta horretarako Nobel Mendiren aldaketa garrantzitsua izan da, ona izan da, eta ikusten zen Inigo Perezek oreka nahi zuela, bazekien, oraindik ere burua eduki behartzuela, ezin zuela Raiok beste gol bat jaso, eta oreka hori ongi bete duela esan daiteke, baina sakontasuna falta izan zaio Raiori batez ere azken metro horietan. Urduritasunak egiten du, esperientzia faltak ere bai egingo du, gu ez gara bertan egon sekula eta ezin da jakin, baina horrek ere beti esaten da eragiten duela esperientzia falta horrek, eta ikusi dugu horre Raiok zenbaitetan alboko marrara hurbiltzeko, areara hurbiltzeko aukera eduki duenean, pase horietan ez du asmatu, eta horren ondorioz ez du aparteko arriskurik sortu, eta esan daiteke alde horretatik Crystal Palace eroso egon dela. Bestalde esan dugu Maurizio Marianik, naiz eta ez duen akats nabarmenik egin,
Ez da erraza izan beretzako gaurko norgehiagoka, hasieratik oso kontrolatua eduki nahi izan du, pentsa 23. minutuan atera du lehen txarteloria, normalean UEFako norgehiagoketan kontaktuak eta dezente onartzen dituzte epaileek, eta gaurko norgehiagoka guztiz kontrakoa izan dela esan daiteke, ez? Ia kontaktu bakoitza zean falta adierazi du, gainera egon dira hainbat kontaktu unerik txikienean txartelak atera dituena, eta alde horretatik Mariani gaur oso kontrolatua eduki nahi izan du norgehiagoka, nire iritziz behintzat gehiegi. Azken minutuetan sartu da partida, Rayo Vallecano agortzen ari zitzaion denbora, etzen batere une erraza Inigo Perezen jokalarientzat, baina hor saiatu dira izan dute aukeraren bat edo beste, baina behar bada aukerari garbiena Oskar Valentinek izan duenarekin batera, Alemaok azken segundu horretan izan duena, ez gehiegi prezipitatu da, jaurti baino 2 segundu lehenago jaurti du, ondorioz ez du ongi jaurtitzerik izan, baina lekua izan du, ez du erabaki ona hartu, eta hortxe amaitu da partida ipatu moduan, 1-0 Crystal Palasek irabazi du, merezimendu osoz, naiz eta une batzuetan partida berdinduta egon den oroar, norgehiagokaren fase guztiak hartuta Crystal Palace gehiago izan dela esan daiteke, arrisku gehiago sortu du, eta horregatik Ingalaterrako taldeak irabazi du, eta gainera lehengoan Aston Villak Europako Liga irabazi zuen, gaur Crystal Palacek Konferentzia Liga irabazi du, Arsenalek larun batean Txapeldunen Liga irabazten badu, aurtengo UEFako txapelketa guztiak, Ingalaterra bakarrik ez, Londresen hiriburuan geratuko dira, beraz partida hori ere ikustekoa izango da inolako zalantzari gabe, eta noski ostiralean atarikoa izango duzue, larun batean ez dakit, zuzenean ikusteko moduan izango naizen edo ondoren analisi egiteko, ez dut uste, baina horrela ezpada hurrengo egunean edo behintzat analisia izango da ziur. Gogoratu beraz, Crystal Palacek bat, Rayo Vallecano kuts Leipzigen, Crystal Palace Konferentzia Ligako 2026ko txapeldun.